Baduzu dirurik aurreztuta eta zerbait egin nahi duzu horrekin? Funts baten aukerez eta gordailu baten ordainsariaz baliatu nahi zenuke aldi berean? Orain egin dezakezu. Imaginatu 20.000 euro inbertitu nahi dituzula adibidez. Laboral Kutxa funtsagi gordailua produktuarekin 150 15 epea gordailuan sartuko duzu. Eta 150 zuk aukeratutako funtsean. Gordailuan sartutako 10.000 euroak 3,07ko UTB-an haziko dira. Lehen 12 hiletan 19,17 euro gordin lortuko dituzu hilean. 230,04 euro gordin guztira. Eta azken 3 hiletan 50 euro gordin hilean. Hau da, 150 euro. Beraz, 15 hilabetetan 380,04 euro gordin lortuko dituzu. Beste 10.000 euroak zuk aukeratzen duzun eta zure inbertsio profilera ondoen egokitzen den funtsean sartu ahal izango dituzu. Eta hainbat faktoreren mende egon arren, errentagarritasun potentzial bat lortu ahal izango duzu. Eta gordailuaren errentagarritasunari gehitu. Ikusten duzunez, 50 funtsagi gordailua produktuarekin dena hautatu ahal izango duzu, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50 funtsagi gordailua, aukeratu dena. Laboral Kutxa.